bestera hasiko da. Favorez, xapeleko telefonoak itzali. Gogoratzen dizuegu ezin dela ikuskizunaren irudimitra bat. Eskerrik asko. Hello, darling! Gustatu zaitela. Kompletua izan dela. Bai, euskal musika sartuta, festa girua, amistaden ze hori. Etorriga gaurkoan ikustea, lagun batek antzazteula. Harritu diran gauza bat da, ikustea ze ondo pasatzen duten, antzesten dutenek, eta zenbat gauza ezberdin egiten dituzten. Uste dut dinamika eta kontekstu bastante polita dela. Obra ikusteko aukera izan dugu eta egia esan sorpresa atsegina izan da gazteak beraien arazo mentalei buruz hitz egiten aritzea. Beraz, animatu nahi ditut, bai gazteak, bai eskolak, bai ikastolak, horrelako emanaldia presta ditzaten eta jarraitu dezatela horrela.